Beti bizi proiektua da, non natur ingurune ezberdinetara ateratzen gean, eta bertan haurrak esperimentatzeko eta jolasteko parada izaten duten. Ikastolen sorreretatikan ulertu dugu ikastea, irakastea eta ikaste esperientziak kalian eta natur eremutan ematen direla. Ulertzeko modu horrek edo praktika horrek ekarri zuen praktika hori sendotzeko beharra, ez? Orduan, irakasliak, zuzendaritzak eta gurasuak behar hori sentitzen zuten eta beti bizi jaio zen horri erantzuteko asmoz, ez? 4 eremu izendatu ditue gure aurrek bertan jolastu ahal izateko, eta asteartero goizetan irteera hori egiten dugu, ez? Galtzazira jantzi, hamaiketakoa hartu, motxila prestatu eta dagokigun eremutara joaten gea. Eremura joaten gean bitarte hortan beti jarduten gea, ez? Naturako elementu horiek ikusten, behatzen, ze forma, ze itxura, ze kolore hartzen nahi dan, ez? Ze urte guztiko dinamika bat izan da, konturatu gea, natura eraldatzen doala urtaroak pasala. Gure gurasoen Nekari Gabilondon laguntzaz, bertso eta olerki batzuk proposatu dizkigu, eta dinamikaren hasiera beti bertso horiek abestuz hasten gea. Saio gidatu bat egoten da, non saio gidatu hori pixka bat plangintzaren baitan egokituta dagoen, beti ere natur elementuak baliabide gisa erabili, hamaiketakoa dago ondoren, eta ondoren ja jolas libreakin hasiko ginake, non jakina dan umeak edo haurrak jolasaren bitartez garatzen dituztela beraien identitatea. Beti bizi izena jaio zen proiektu honek bertzulako forma bat, eta pentsatzen hasi ginen, ikertzen hasi ginen, eta proiektu honek zerbait polita baldin badaka da gu ere bidean ikesten goazela, ez? Eta beinola igenala biotopo inguruko gunea aztertzen eta jolasak eta dinamikak proposatzeko bertako landareria aztertzen nahi ginen eta konturatu ginen ze izen polita dazkan gure hizkuntzak naturako landariak izendatzeko, ez? Eta horietako izen bat beti bizi izan zen. Eta iruditu zitzaigun oso egokia gure proiektua izendatzeko, alde batetik proiektu hau jaio dalako epe luzian gure artean egoteko, beti bizirik egoteko, eta beste alde batetik proiektu bizi badalako, ez? Ez da proiektu bat diseinatu dugula modu batean eta beti horrela emango dena. Etengabe beti gaude gurasoekin elkarlanian, galdetzen ze gauza ikuste dituen, aurrekin ere bai, eta noski irakasleon artean etengabe hausnartzen eta gure dinamikak moldatzen espazioaren arabera edo gure praktikaren arabera. Niretzat eskaintzen dion gauza garrantzitsuenetariko bat askatasuna da, ez? Betiko jolas, rol horietatik aparte, beste jolas mota batzuk ere ikusten digala, ez? Aurrari emateio naturan egoteko kontakto zuzena, ez? Eta azkenian ikerketek horrelako espazioetan frogatu dutena da aurrezkuntzako etapan horrelako esperientziak bizitzen dituzten aurrek, gero nerabezaroan jarrera ekozentristagoa dakela eta haien ekintzak eta haien begiradan badakala eragin zuzena. Eta gero zuzenean eragiten dio ere eta ikerketek hala diote, eragin zuzena daka osasun mentalian eta osasun fisikoan, ez? Osasun mentalian eragiten dio, danok bizi izan dugu hori, ez? Nolabait orekatu egiten ditulako gure emozioak eta gure barnean nolabaiteko lasaitasuna ematen digu, baretu egiten gaitu, eta osasun fisikoan frogatuta dago, naturgunetan jolasten eta zikintzen diren aurrak, alergia gutxiago garatzen dituztela, eta gure sistema immunean
eragin positiboa daukala. Espazio hontan dana dira abantaiak. Guk naturari, naturara gerturatzen gera errespetuzko jarrera batekin. Eta hori da naturari guk ematen dioguna. Eta buelta jasetzen duguna hori baino askoz gehiago da. Gure ardura dela aukera hori aurdanei eskaintzia. Me paro, me pongo en tensión y escucho por fin el anuncio esperado.